Itzi, kaixo. Kaixo, egiotz. Asteko eta behin, ez? Bagabiltza Eguzki Irratiaren 40 urte hurrena dela non eta Iruñan. Eta galdetu nahi niren izun hori, zein da zure Iruñarekin duzun harremana? Nire harremana, harremana hasten da mama Jesusa, Oteizakoa, Oteizan Lizarraldekoa, ona etorri zan erditzera. Eta hemen jaio zan ama, nire ama, Piedad, Piedi. Hori da lehenengo lotura zuzena, ezta? Ze nire erdien aparra da. Eta, gerora ja gaztean nintzenean, San Ferminak eta bakizu pasatzen genuen denbora barraka politikoetan. Garai hartan gogoratzen dut nire Eskixuren lehenengo kontzertua bertan ikusi nuela. Eta, hainbat bider, etorri izan naiz baita Aberri egunera. Beraz, guretzako da oso, uri moduan oso erreferentea. Euskaldun guztiontzako. Naiz deni Bizkaian bizita, Bizkaian jaio eta Bizkaitar sentilu, baina, nire alden aparrak onantza tiratzen du. Eta esan dugu, ez, Eguzki Irratiaren 40 urte eta sartu nahi gaiotan, ez? Medioen papera. Hori esaten genuen, ez, Eguzki Irratia 40 urte antenan daraman irrati libre bat, eta zu kulturatik zatoz, ere ez, antzerkitik ibili izan zara, antzerki, gaur egun zineman, eta hasteko eta behin, ez dakit nola ikusten duzun panorama, kulturalki, medioek igual jokatu dezaketen papera, ere mas mediek, ez, zelako apostua, zelako kultura lehenengo planoan jartzen dena, eta hortik abiatuta nora eramaten gaitu ere industria kulturala, industria mediatikoak, medio handi horiek. Mas media handi horiek hartutako bidea, danok ezagutzen dugu, ez da? Kultura jorratzen da, baina oso era konsumistan, esango nuke nik ez dut gustoko. Badirudi azken aldian plataforma berrietan, makroplataforma horietan, bai Netflixen, lekutsu bat topatu dela gauza apurtxo bat diferenteak edo beste herri batzuetan ekoiztutako gauzak ikusi ahal izateko. Hori da, nik ikusten diodan alde ona, ezta, holako gauz medio handiei. Baina orokorrean, danok dakigu zer dan laugarren boterea, ezta, komunikabideen ez dire inokuok saiatzen dira iritzia sortzen eta opinion publika aldatzen eta dana manipulatzen bakoitzak bere hildotik. Orduen, eguzki moduko komunikabideak ezinbestekoak dira alde librea jorratzeko eta aldarrikatzailea eta korronten kontra doana eta egi borobilak esaten dituena, bizigaren sistema ez da bat ere justua, ez da bidezkoa, eta 40 urte izatea, olako irrati libre bat, korrontean kontra doana kapitalismo eta berekoikerian kontra doana sistema honetan oso errotuta dauena, ezinbestekoa da eta kultura alternatiboa sustatzeko eta bultzatzeko baita. Baina ez da erreza, ondo dakizue zuek. Baina zorionez bidetxo hori badaukagu, nahiz eta Goliat handi bat izan aurrean. Aipatzen duzu ez, Goliat handi bat, eta ez dakit hastapenetan daude sortzaile horiei begira, bestelako igual hain masa diazpideak ez diren, ez dakit, zineman zabiltza orain telebistan ibila, baina nire antzerkiaren mundua mikro horrendako ere, olako... Bai, arnasgunea da, eta olako egitasmo txiki berri indarre handie suposatzen duen
lan kultural horreri begire, horiek dire gure bultzatzaileek, ez da ni ibilitakoana antzerkian, lumpen, bebai, ez bakarrik gauza hundietan, orain bai, kristo guztiak ezagutzen hau, La Casa de Papelen parte hartu dudalako, baina ibilitakoa naiz alde autogestionatutako aldean bebai, ez da, ipuin kontalari, umentzako antzerkie, gauza ez horren masiboak, zuk dinosuna, eta baina gauza oso bide berriak zabaltzen dituzten gauzetan ibilitakoan az, eta hori da lekue, eta horri esker, bestela ibiliko ginateke konsumorako kultura egiten, hori bakarrik, eta horrek ez dago harima elikatzen, besteak bai. Gurera ekarri ez ere aipatu duzu ez, La Casa de Papel, zure ibilbidean ere hor garrantzia edukiko zuen bizipen bat, eta egon gara komentatzen ez, nola izan zen ere estrenoa, nola boikote saiakera bat, zurra dirudi gaur egun ere, horrelakoak ematea. Gauzak ez dira horren beste aldatu. Gaur egun 21. mendean, sorgine izak jarraitzen dute existitzen. Badago hor, ez dakit zelan esan, status quo bat aldaketaren aurka egiten duena. Orduen, ari dira beti, gainera, bizi garen herrian, Euskal Herrian, herri txikia, oso borrokalaria, beti arazotan murgilduta ibili gara hemen, eta hemetik kanpora joan, eta olako boikot bat jasotzea, ez da espero nuela, baina sorpresa hundirik enuen hartu. Beste lankide eta lagun batzuei gertatu zitzaien, niri gertatutako bardine, orduen, segatik nik ez, eta gertatu zitzaidan. Eta, nik dispersioen aurka egin nuen, bideo bat egin nuen, beste artista batzuekaz, eta horren kontura izan boikota nire kontra. Netflixen. Repito, bai, boikota, a ber, zan. Hartzen genuen gurera, ez, La Casa de Papel, telebistan sartzea, olako produkzio batean, bere ikusgarritasun guztiarekin, eta boikot saiakera bat, nola izan zen hori. Es imposible. Un poquito más, bajar un poquito la voz, nada, que son 5 minuticos. 5 minutos, gracias. Seria hasi izan boikot bategaz, gogorra latza izan zen, sorpresa nuen hartu, gehiagotan gertatu da gure herrian, nire lagun batzuei gertatu zitzaien, Miren Gaztañaga bateri, Gotzon Sánchez bateri bebai, eta Euskalduna gara, badakigu zer dan Euskal Herrikoa izatea, eta momentu baten pausu hori emotea erabakitzen dozunean, noa Madrilera lanera. Hau gertatu zen. Garai hartan, La Cavernakoak eta botere ilun horiek behar zuten arerio bat topatu, eta hor, ibili ziren topaketa horretan, eta beraientzako dana zan ona. Halako baten, ikusi zuten nik egindako bideo bat, Euskal preso politikoen dispersioan kontra egindakoa. Enaz akordetan, ze deialdia egiten genduen, manifa batera joateko, ez dakit, urtero egiten dana. Ez era arrarorik, ni badaki non nagoen, hemengo jendeak badaki non nagoen, ze pentsatzen dudan, baina eurek hasi ziren oso boikot zikina egiten, eta, sufritzen da holakoetan, baina egie da, etorkizunari begira, nik pentsatzen duen orain, igual, ez zaite lan gehiagorik atarako Espainialdean, eta bai atera zait.
De hecho, La Casa de Papelek jarraitu zuen Netflixen eta deitu ziaten barriro be, eta bueno, pues, fatxa fascista horiek ez zuten lortu. Zeukaten asmoa txarra zan, baina ez zuten lortu, eta eskertuta nago. Unibertsoari eta ematen dizkiot eskerrak. Eta, bueno, herri honeri be bai ez, sekulako babesa jaso nuen, eta ganera etorri zitzaidan maitasun olatu erraldoi bat, nire herritik sortutakoa, eta hori beti eukikot omen bihotzean. Itziar, aipatu iguzu, elkarrizketan zehar ere, ibilia zarela, entzun kontalaritzan, oralidadean, da, bueno, irratioa den dokumentalean gaude. Zer suposatu du, nola bizi duzu irratia, eta... Irratia da magia da, dauka alde bat oso samurra, oso intimoa, goratzen dut nik Fagorren nenbilen garaian, gauez lanean, oskailuak egiten dituen, pasatu nuen urtebete bertan, eta gauetan irratia entzuten gendu nahizu. Eta oso laguntza handia zan, 8 ordu latzoiek pasatzeko, sekulako morala ematen zizuna, eta hor, bizi ginen ondo informatuta, gero komentatzen genuen, eitu dozu hau eta bestia, eta jo, niretzako gauza handia da irratia bizirik mantentzea. Ze entzumena da, azken momentura arte daukagun zentzua ez da, eta bertatik sartzen dana, hor gelditzen da. Egiten du konexio berezie burmuinen eta gero bihotzean, eta xamurra da, niretzako gauza oso xamurra. Pizten dut beti kotxean noanean edo etxean nabilenean bakarradean irratia pizten dut. Eta ja, agur moduan, azken hitza, Eguzki irratiari, 40 urteari, Iruña herriko uin errebeldei zer esango? Zer esango diot nik eguzkiri, espero dezagun beste 40 urte gehiago irautea edo 80, badire hobeto. Eta eskerrak emotea bertan irauteagatik, bizirauteagatik eta zorionak egindako lanagatik. Ba, mi eskertzia. Plazer handi bat, kiotz.